irakurri dut biko bazuro, eta dia nahi arreba, daudela biko bazurotan banatuta, eta elkar ikusi nahi dutela. Eta egun batean, euriak eguzkiakin hortzadar bat sortu da, eta elkartu india. Eta haber animatzen zeaten irakurri. Izenburua Onin eta Basoko misterioa. Idatzi duena Ibon Martin. Ilustrazioa Emmanuel Montiel. Eta sortua 2018. Kaixo Onin naiz. Nire neba Erik eta biok abenturaz abentura ibiltzen gara, beti. Gure azken balentiak basa jaunen basoraino eraman gintuen. Ez duzu sinetsiko zer gertatu zitzaigun. Jantz izatzu bota goraino honetan gorbeiaren magalean galtzen dagokigu eta. Ziurrenik entzuna izango duzu zenbait mendi magiko horri buruz, baina inoiz ez zenuke asmatuko zer nolako sekretuak gordetzen dituen. Deskubritu nahi duzu, zatoz gure lagun taldera. Ni Nurreko liburu irakurri dut, Nur eta Hortzadar Txoria izenekoa. Oso politxa da, niri asko gustatzen zait eta ipuina hola da. Neska bat Nur izenekoa ateratzen da eta bere familiarekin doa ferietara. Han egoten da eta gero globo bat ikusten du, globo aerostatiko bat, eta hor nahi du sartu barrenean. Eta niri asko gustatzen zaitenez animatu irakurtzen. Hau da maitagarriak eta piratan historia eta protagonista dilintxoa. Oain esango dugu ze urtetan sortu zen 2014an sortu zela. Ilustratzailea da Javier Izazu, oso politxa da historia. Eta abentura zaldi banin bazazte, gomendatzen duzuegu liburu hau asko gustatuko zaizu. Egun zazpikiwi liburua irakurri dut. Gizon bat eta zeta neska batek kiwia probatu nahi duela buruz da. Eta animatu ikustea. Aber gustatzen da zuten. Kaixo, nik irakurri dut Nur eta Etxe Zorgina liburua. Ta Nur juten da larrabetura oporretara, ta da San Juan zua, juten da zutara, ta zuan onduan, dago etxe zorgindu bat bezala, sartzen dira, ta soinuak entzuten txustu. Ta ontza bat harrapatzen dute. Animatu irakurtzea, oso polita dela. Bello Niorgak idatzi du eta Iñaki Ogaldo eta Jorge Madejonek ilustratu dute. Errepide batean, asfaltoaren erdian piratu zituzten pibote batzuk, txuri gorriak, zein baino zein ikusgarriagoak. Gauez ordea, ibilgailu batek aurrean hartu eta pibote bat bidali zuen gabon esaten, genbili ganbara. Eta pibotea joan zen madlan bera, zioren baserriko belar sorona. Zer gertatuko den jakin nahi? Irakurri ezazu.